Bueno, gauza sortu zen aurreko bigarren diskoa grabau beharien. Bueno, bagitzu promo asuntotarako askotan eskaketan dutzue akustiko bat improvisaiteko, ez da gize medioen aurrian, eta bueno, guk mentali fresko horrekin hartu gen apurua, dagoen esaten duzkuna eozer gauza egiteko, gu aurrera jango gara, eta bauda, ez, hobeto gerra medio gehixeokin gutxikin. Eta bueno, ikusi gen, beste aspektua, musikako beste aspektua zala, ez? Euki biharrian zuzeneko baten medio danan, apoio danak, de repente biluzi sentitzia, ez? Eta, dauen horrekin, zerbait politia egin izatea, ez da? Ikusi gen gauna, lehen gauza ezberdin bazala, eta bigarren gauza benetan zaila zala, ez? Eta, bueno, erronka hori hartu duen, eta, bueno, planteo gen hirugarren diskazatik, ez? Akustikoa ditia, batez igual bueltatu zapur bat kantuak hasieran izianari, ez? Yo tienes 6 años ahí haciendo, pues igual, pues con distorsión y tal, y igual te apetece hacer una, pues, oye, en este disco vamos a disfrutar, vamos a intentar hacer nuestra música con unas guitarras acústicas, con 4 cosas, y según íbamos montándolo, pues nos dábamos cuenta de que pues suena de tu madre, y vamos a probar con y aquí un piano, y aquí no sé qué, al final pues hemos disfrutado igual que si cogemos el ampli, le ponemos a tope y le damos un guitarrazo, con músicos, pues es otra manera de disfrutar, ¿no? Pero claro, pues que ha sido súper bonito y por lo menos para mí. Igual, bi diska izan dira, 2006, 2008, eta 2010 honetan, igual erabaki du, reflexio puntu baten, inflexio puntu bat, eta parada batin, aurreko kantuak bere homenaje txiki bat edo, eta, enseñe daki, ez, diskoren ondoren, zer izango den, ez, izan duen, dala hirugarren disko bat, inflexio puntu bat, gero kantuak aldatzen joango diren moan, taldi ez da izan apako da. Egisa da bai, kantuen ez da aldatzen joan, beti izaiatu izan azela, lehenko jatorria da. Azkenean, distorsio egizio behon edo agotzari beste puntu bat emun, azkenean une da, ez eta ikusten da idea eta malinkonian puntu horreik eta medio tiempo honek eta beranak, azkenean une da. Aurpegi bat eta irudimena, beste gauzarik ez dut barnean. Akustiko egiteko izan behar dela alde batetik adorea, beste batetik inolako beldurrik ez, eta bertigoari ere bertigo guztiak usatu egin behar dira. Eta hori zergatik, erabat biluztuta geratzen delako akustiko batean dena agirian dago, ez dago inolako arroparik babesteko edo tapatzeko egiten diren utzuneak. Hemos tratado de hacer es crear algo, entre comillas, un ser viviente en el sentido de que vaya madurando de concierto en concierto. Conscientes de que mientras iban a ir pasando las semanas, íbamos a ir madurando y haciendo cosas diferentes.